Besterik gabe, denok badakizue zein den ekitaldi honen helburua, euskararen inguruan esperientziak bildu ikastetxean, euskararekin zerikusia daukaten pertsonak modu desberdinetan eta modu askotan bere jakintza eta bere esperientzia aprobetxatzea hemen guk denok gehiago jakiteko eta gehiago ezagutzeko eta gehiago ere sentsibilizatzeko kontu horrekin. Bueno, horretarako etorri dira gonbidatu pila bat eta nik eskerrak eman nahi dizkiet guztiei hemen goiz honetan gurekin egoteagatik. Hizkuntzaren malabaristak, akrobatak, trapezistak, herri honen ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herri zerri igaroko gara. Bat, izan bat, egin bat, batzuk eta bat, nik bat, denok bat, bat eta batzuk gara ona gara, euskara bat mundu bat. Bihurteko ekilibristak, zuirenzle optimistak, jaiotzetik ilusionistak, bidera atera gara, korrika atera gara, herri zerri igaroko gara. Bailazoak, eskapistak, euripean ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herri zeri igaroko gara. Bat, izan bat, egin bat, batzuk eta bat, nik bat, denok bat, bat eta batzuk gara ona gara, euskara bat mundu bat. Ahots kordan funambulistak, fakirrak da alkimistak, ofizioz ilusionistak, bidera atera gara, korrika atera gara, herri zerri igaroko gara. Egia da anak esan dituenak eginak dira. Eta egia da, nire izena idazten duenean, Bernardo Asteaga dela.